Argazkilaritza oso erabilgarria izan da beti ikerketa zientifikoetan. Izan ere aukera ematen du begiz zuzenean ikusi ezin diren prozesuak jarraitzeko. Tamaina mikroskopikoan gertatzen diren fenomenoak oso prozesu azkarrak edo bilakaera motelekoak. Argazkiak egiteko teknika berezi horietako batzuk ezagutuko ditugu. Naturaren irudi bitxiak, txikia handi bihurtuta, soilik mikroskopioz ikus daitezkeen gauzak, argi infragorria edo ultramorea erabiliz lortutako argazkiak, dimentsioko irudiak. Horiek eta beste askok osatzen dituzte argazkilaritza zientifikoaren espezialitateak. Argazkilaritza zientifikoa zer den eta nola egiten den erakutsiko digu gaur Luis Mongek. Luis Monge argazkilaritza zientifikoaren maisu handi horietakoa da eta hemen egiten du lan, Alkalako Unibertsitatean. Argazkilaritza zientifikoko zerbitzua Unibertsitateko Medikuntza Biologia taldearentzako laguntza zentroa da eta Mongek zuzentzen du. Luis Mongek entzumen arazoak dituen arren, ez genuen elkar ulertzeko arazorik izan. Nola hasi zinen honetan? Biologia bukatzen ari nintzen eta botanikan doktoretza egiten ari nintzen. Orduan, unibertsitateak argazkilari zientifiko eta marrazkilari lanpostu bat atera zuen. Argazkilaritzaz enekien ia ezer, baina marrazkilari lan ugari egiten nituen. Egunkarietan, komikietan eta unibertsitateko marrazki zientifiko gehienak ere egiten nituen. Neure burua aurkeztu nuen eta argazkilaritza zientifikoa ikasteari ekin nion. 2 urtez egon nintzen ikasten, gustua hartu arte. Denbora asko pasada zu hasi zinenetik. Asko aldatu alda. Argazkilaritza digitalak edonoren eskura jarri du irudia. Lehen, diafragmekin jolastu beharra zegoen. Orain, kamera konpaktu batekin erraza da argazkiak egitea, baita makroak ere. Lehen, traste handiak behar ziren makroargazkiak egiteko. Gaur egun berriz, kamera txiki batekin posible da euli baten argazki ikusgarriak egitea. Argazkilaritza zientifikoa ere aldatu da. Pelikulen eta sentsoren sentsibilitatea ez delako parekoa eta argazkia egin ala ikusi ahal izateak denbora, saialdiak eta pelikula aurreztea esan nahi du. Onddo mikroskopikoen argazkiak egingo dizkigu Luis Mongek. Laborategian abiatzen da lana, Unibertsitateko Botanika Sailetik bidalitako laginak prestatzetik. Eskuz eta tentu handiz egin behar du lan, onddo mikroskopikoak puskatu ez daitezen. Kontu handiz, luparen zein mikroskopioaren laguntzaz baliatzen da laginen ikuspegi ederrena eta esanguratsuena bilatzeko. Izan ere, polita izateaz gain, lanerako balio behar du argazkiak. Aldez aurreko prestaketa honek zerikusi handia du lanaren emaitzan. Horretarako ezagutza tekniko handia behar da. Argazkilaritza zientifikoaren espezialitate bakoitzerako daude kamera bereziak, baina oso garestiak dira. Sasoi bateko pezetatan, 7-8 milioi baino gehiago balioko lukete, eta abiadura handiko kamera batzuk 20 milioiraino ere iristen dira. Orduan hemen kamera zaharrez baliatzen gara. Brikolajea egiten dugu. Kamerak desmuntatu eta dugun lanaren arabera egokitzen ditugu. 300 euroko kamerekin argazki ultramoreak egiten ari gara. Paregabeko irudiak hartzen eta infragorriarekin beste hainbeste. Hemen adibidez, makroak egiteko material honekin irudi ikusgarriak lortzen ari gara serieko kamarak erabilita eta orain arte lortu ezin zen neurrietara iritsi gara. Irudimenarekin ordezkatzen dugu dirua. Aipatutako lanaren ondorio dira irudi bitxi hauek. Izan ere, Luis Mongek berak pentsatu eta gauzatu duen sistema baten bidez lortutakoak dira. Reflex kamera digital arrunt batean oinarritzen da sistema. Ari itxatxita, auspo sistema bat dago, irudia ahalik eta gehien handitu ahal izateko.
Objektibo berezi bat ere badu, txiki-txikia, eta orratz baten tamainaraino irekia aldu diafragma. Hain zulo txikitik argia kameraraino iritsi dadin, zuntz optikoko linternak erabiltzen dira. Beroarentzako iragazki bat duenez, intentsitate handia izan arren argi hotza da. Irudia 20 aldiz handitzea lor daiteke horrela. Laginak puntu bakoitzean fokatzeko mugitu egin behar dira. Mugitzeko mikroskopio zahar bat moztu eta haren sistema mikrometrikoa erabiltzen du. Argazkiak egiteko garaia da. Lagina tinkotu, fokatu eta argazkiak atera. Argazki batetik bestera milimetro baten 100 mugitzen da fokatzea. Gero, formula matematiko eta sistema informatiko baten bidez, argazki guztien batura egingo da. Horrela lortzen dituzu honelako argazkiak? Ez, honetan mikroskopio elektronikoa erabiltzen dugu. Beraz, sistema honekin honelako eta horrelako gauzak egitera iritsiko ginateke. Honaino iritsi gaitezke, muga hor dago. 20-25 aldiz handitzera ailega gaitezke. La fotografia científica, ¿qué peso tiene? Argazkilaritza zientifikoak zenbateko pisua du ikerketan? Ze garrantzia du zientzian? En la ciencia. Garrantzia itzela da. Kontuan hartu, ikus daitezken behaketak egitean oinarritzen dela ikerketa, bai fisikan neurriak hartuz, bai biologian espezie berri bat deskribatuz. Arlo guztietan dago behatze prozesu bat. Gero argitaratu egiten dira emaitzak eta hori oso garrantzitsua da. Egin kontu, urteetako ikerketa bat argitalpenarekin bukatzen dela. Multimediari gero eta garrantzi handiagoa ematen zaio zientzian eta argitalpenetan. Beraz, gerta daiteke sekulako lana egitea eta irudi oso txarrak edukitzeagatik baztertua izatea. Edo ez onartzea irudiak kalitate txarrekoak direlako. Gerta daiteke halaber, erdipurdiko lanak izatea, baina irudi ikusgarri ez lagunduta egotea eta aldizkari bateko azala izateko aukeratzea. Argazkia atera eta gero, informatikaren txanda iristen da. Hartutako irudi guztiak argazki bakar bat bihurtzen dira, software komertzial bat erabilita. Hortik aurrera, irudien tratamendurako programak erabilita, honelako argazkiak lor daitezke.